Skolopendra da. Hau Ladybug da. Eta hau Mantis da. Saiatu dezagun magia pizka bat. The Insecto. Ez, lagunak gaur ez du funtzionatzen. Ai, ez da posible. Non daude nire intsektu guztiak? Joan dira. Egongelan dago, lagunak. Ah, hau pilula intsektu erraldoia da. Wow, hau Mantis erraldoia da. Hau pilula intsektua da. Bola batean bildu daitezke. Horregatik deitzen diete jendeak Rollipolis. Pilula intsektutzat ditugu, baina benetan krustazeoak dira karramarro, gamba eta otarrainak bezala. Nire barita behar dut. Bihur dezagun pilula intsektu hau jostailu batean. Hau beharko dut. Harrapatu zaitut bihurri horrek. Ai ama. Aiene, hau armi arma da. Armi arma honek Black Widow bat dirudi. Zer iruditzen zaizue, lagunak lotsatiak dira ez agresiboak eta bakarrik kosk egingo dute eragotzi dituztenean. Nahasiak diruditen baina sendoak diren sareak egiten dituzte lurretik hurbil iluntasunean. Kuzmen txarra dute. Ongi ikusi ezin dutenez, beren sarea erabiltzen dute vibrazioa sentitzeko. Itzultzeko ordua da, armi arma. Perle erraldoia da. Hau erlea da. Perleak superpolinizatzaileak dira. Perleek landareak azten laguntzen dute polena lorez lore eramanez. Haiek gabe, ez genituzke fruta edo barazki askorik izango. Perleek dantzatuz hitz egiten dute. Besterleei loreak, non aurkitu ezateko dantza berezi bat egiten dute. Ah, erleen erazoa. Ez nazazu kosk egin. Perleamua egin dezagun. Zerraut zuloa ikusiko du eta bildutako eztia utziko du. Perleek eztia egiten dute loreen nektarretik eta beren eztioletan gordetzen dute janarirako. Harrapatu zaitut burrun bat txikia. Eba, mesedez lagunduko zenidake nire intsektu guztiak aurkitzen eta jostailu bihurtzen? Ez esan gehiago, Steffi. Ni prest nago. Ai ama. Hau Mantis da. Askotan geldi-geldi egoten dira. Eraso egiteko une perfektua pazientziaz itxaroten. Mantis harrapari trebea da. Euliak matxin saltoak eta baita sugandila txikiak ere harrapa ditzakeena. Begi handiak dituzte eta buruaia 180 gradu biratu dezakete harrapakinak ikusteko. Orain ez zara iez egingo. Lagunak, zuek ere entzuten duzue zarata hori? Hori Ladybug bat da. Ladybugak erraz antzematen dira gorputz gorriagatik eta puntu beltzagatik. Baina Ladybug batzuk laranja, hori, beltz edo arrosa ere izan daitezke. Gainera, lorategiak eta landareak babesten dituzte izurriteak jaten. Jai, harrapatu zaitut. Hau Stag Beetle da. Egurrak janda, elikagaiak lurrera birziklatzen laguntzen dute. Stag Beetlearrek hau handiak dituzte oreinen adarantzekoak. Horregatik deitzen zaie Stag Beetle. Etor zaitez nirekin jauna, Beetle. Zer da hau? Oh, hau zitz bat da. Bazenekien zitoen aditu gehiago zeudela tximeletak baino, 160,000 mota baino gehiago.
Datu interesgarria. Zitoek ez dute arropa jaten berez. Larbak dira zuntz naturalak jaten dituztenak. Ene, ama. Ez zenuten harrapatuko. Goazen. Hau skolopendra bat da. Normalean, 30-etik 100 hanka izaten dituzte, haien tamainaren arabera. Skolopendrak oso azkarrak dira, eta eskutatzea gustatzen zaie. Harrapatu zaitut, somorro txiki. Goazen. Hau kakalardoa da. Aste bat baino gehiago bizi daitezke bururik gabe, gorputzetik arnasten dutelako. Gainera, kakalardoak intsektu azkarrenetakoak dira. Ai, ene. Shainkoa. Eta ba, aldakizue, lagunak kakalardoak munduko leku guztietan bizi direla, Antartika bezalako leku hotzenetan izan ezik, itzultzeko garaia kakalardo. Hau inurri bat da. Inurriek ez dituzte belarriak edo birikak. Bibraketen bidez entzuten dute eta gorputzeko zulo txikien bidez arnasten dute. Inurriak oso sendoak dira. Bere pisua baino 50 aldiz astunagoak diren objektuak eraman ditzakete. Ondo da, nahikoa da. Orain babeslekutik irten naiteke. Harrapatu zaitut inurri txiki. Hau euli bat da. Euliek milaka lente txikiz osatutako begi handiak dituzte, aldi berean norabide desberdinetan ikusteko aukera ematen dietena. Aldendu nigandik. Etorri ona. Momentu perfektua. Datu interesgarria. Eulien erreakzioa gizakiena baino askoz azkarragoa da, eta horregatik dirudi beti kolpea saihesten dutela. Berdea. Gorria. Urdina. Hau beldar bat da. Itzul gaitezen. Azkenik, nire somorro jostailu guztiak bildu ditut. Ei, Steffi, begiratu hau. Lo insecto. Dasha, zer egin duzu? Berriz ez. Pops. Amets gozoak. Trex. Ai ama, Carnotaurus agian goze dago. Ixilik Carnotaurus denak lotan daude. Itxaron hemen, berehala itzuliko naiz. Pankake goxoenekin.
Amaitz goxoak dino. Ai ama, Atrociraptor agian goze dago. Bizkortu behar naiz, ara noa. Denak lotan daude. Amets zoriontsuak dino. Ixilik Allosaurus, denak lotan daude. Oraintz aldatu behar dut. Berriz ere. Kaka asko dago. Aldatzeko garaia, Allosaurus. Nire dino txiki, ez negaregin. Ondo atzeden hartu dino. Ai ama, tres goze dago orain, janaria eman behar diot. Aurrera goazen etorri ona tres. Itxaron hemen, janaria laster etorriko da. Ireki dezagun. Croissant, hau oso txikia da hain dino handi batentzat. Egin dezagun handiago. Croissant handi bat dino handi batentzat. Ai ama, non dago nire Trex? Ai, soinua kanpotik dator. Hemen zaude, dino bihurria. Goazen etxera, janariaren ordua. Croissanta. Goza ezazu zure edaria. Mutiko ona. Of Trex. Ohera joateko ordua. On egin lo, Trex. Non daude nire dinosauro guztiak? Han dago. Ez hemen, harrapatu zaitut. Elefante bat besterik ez da. Dinosauro bat aurkitu behar dut. Entzuten alduzu hori? Hortik da totor. Harrapatu zaitut, gaizto txiki. Denbora duzu biltzeko, berriro ihes egin ez dezazun. Geratu hemen, Carnotaurus. Ez korrika gehiagorik. Ez dut Atituaraptor aurkitzen. Zer ari da mugitzen? Aurkitu zaitut. Ez ihes gehiago,
Atitua raptor. Dino soinu ezagun bat entzuten dut. Ez. A. Zure izatza harrapatu dut. Harrapatuta zaude. Ondo bilduko zaitut, Dino. Geratu hemen, dinos gaiztoa. Gelditu, denak esnatuko dituzu. Tu, gaizto txiki, gelditu hortxe. Goazen, joan gaitezen. 1, 2, 3, laugarren. Azkenik, dinos guztiak hemen dira berriro. Aita, mesedez, guk ere izan dezakegu. Ez, janari hau helduentzat bakarrik da. Ideia. Kaixo, neska maiteak nola lagundu dezaket? Kaixo, makiltxo magiko bat behar dut. Ba alduzu bat guretzat? Noski. Aukeratu nahi duzuna. Ba, hau aukeratzen dut. Eskerrik asko. Bai. Hau da behar dudana. Armiarma beldurgarria. Zer gertatzen da, Steffi? Aita, begiratu oso beldurgarria. Ez kezkatu, aita lagunduko dizu. Steffi, ez kezkatu. Arma zaindu dut, Steffi. Zer dira hauek galtzerdiak? Aupa, gustatzen zait, ederra. Beste bat, zergatik ez. Galtzerdi politak, baina oraindik goze naiz. Janari pixka bat eskatu behar du. Azkarrago egin mesedez, eskerrik asko. Gozoa. Prest, murgiltzeko! Osaba, lagundu! Nire jostailua ondatuta dago. Lagundu iesadazu. Osaba, lagundu! Zer gertatu da, Eva? Slime alerta, lagundu! Ados, noski. Ez dut slime gustuko. Ez! Osasungarria ez da! Eva, zure jostailua garbitu du. Orain jolastu dezakezu. Hau ez da nire oilazkoa, zer da hori? Galtzerdiak, berriro. Zer gertatzen da gaur nire janariarekin? Agian, hamburguesa ondo dago. Berriz ez, galtzerdiak.
nire saltzitza gogokoena. Utzi probatzen, galtzerdiak. Galtzerdiak. Berriro. Baina galtzerdiak oso politak dira. Jantzi nahi nituzke. Gehiago nahi dut. Ados. Baina oraindik goze naiz. Ireki dezagun. Osaba, zatoz hona. Osaba, Alice, zer gertatu da? Osaba, lagundu ahal didazu hau muntatzen. Noski. Hau askoz hobea da. Gozoa. Zer? Uste dut hotza dela. Galtzerdiak berriro. Ez da posible. Galtzerdiak. Asmatu zer. Galtzerdiak. Zer egin behar dut galtzerdi hau guztiekin? Ah, badakit. Pizza eskatu behar dut orain. Kaixo, pizza batzuk eskatu nahi ditut. Eskerrik asko. Wow, hain azkar. Kaixo, pizza banaketa. Ona hemen. Eskerrik asko, agur. Azkenik, jan dezaket. Aita, laguntza behar dut loturekin. Bai, hor noa. Bikain, Eskerrik asko, aita. beti hemen laguntzeko, Steffi. Munduko pizzarik gozoena jateko unea da. Zer? Galtzerdia. Nire pizzak galtzerdiekin eginak daude. Denak. Ai, ez? Nork hartu du nire pizza? Hemen egon naiz denbora guztian. Ezin ditut horrela utzi, jar ditzagun. Eginda. Begiratu, honi. Janari, hau ez da ona osabarentzat. Osaba, lagundu nazazu. Ezerk ezin nau gelditu oraingoan. Ez? Berriro, ez? Osaba, lagundu nazazu, nire autoa ondatuta dago. Zer gertatu da, Eva? Nire autoaren gurpila atera da. Ez kezkatu, Eva, osaba konpondu dezake.
Ona hemen, Eva. Berria bez... Ai ama. Berriro galtzerdiak ez. Jainkoa, sinistu ezin dut. Zei donut nituen. Orain zei galtzerdi desparek ditu. Mem, croissant txokolatearekin. Mem, bai oso ondo. Eta ederki dirudi, baina ez da. Txokolatearekin egindako galtzerdia besterik ez da. Txokolate tarta. Ados, jar ditzagun. Arrosa kolorekoa. Zagarra tarta. Ados, nahikoa izan dut. Konpon dezagun galtzerdien misterioa. Ai, ez, janari hau ez da osasuntsua. Asko sobeto. Ja, harrapatu zaitu. Banekien zuzinen. Saiatu naiz janari osasungaitzetik salbatzen, eta orain goze naiz. Hartu ditut osasuntzu diren mokaduak zuretzat, garbitu mahaia. Ados? Steffi, zatoz hona. Aita, ekaraldi ezadakezu zerbait gehiago. Noski. Begira! Bihotz bat egin dizugu. Niretzat. Ze polita. Bai, zuretzat. Neskak, utzi txantxak. Ba, ondo. Osaba, barkatu nire jarreragatik. Ondo dago, baina ideia bat dauka. Begira. Probatu nahi duzu? Gehiago ditut. Zertan datza, hau guztia. Erakutziko dizut. Galtzerdi harrak, hei. Nire txanda. Hei.